Istorio honek bi pertsona arrunt ditu protagonista nagusi. Lutxo, idazlea, artista, kultura eragilea, tipo jatorra eta azkarra. Eta Jasone, txistularia, irakaslea, musikaria, tipa alaia eta horbila. Argazki bat atera nahi duzue? Jarri zaitezte hemen, esan zuen emakumeak bere ahots karrankariarekin. Eta jarraian? Esan, atxilotu gaituzte! Arazo bat daukagu, esan zuen. Giltzak etxean astu ditut, ezin zaituzte taskatu. Monstruo alba está arrojado, nato.